Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guzti eta ongi etorri bigarren kafera. San Sebastian eguneko ajea pasaltzeizu, Hortxe, baina gu hementxe gaude gaur ere fresko, buruz burukoari hasiera emateko. Gaur biok baikaude hemen, lemazai. Julen eta Goiuri eta Julen, ederra nor gehiagoka. Eta hitzaki ederra gaurko efemerideak bikoteka aurkezteko. Gelautxean gizonak pentsatzen du, eskua kokotxean tandriak pentsatzen du, zutik leiondu. Hasteko lehenengo gaia, moda. Gaurko egunez jaiozelako Cristobal Valentziaga Getarian, jostuna eta moda diseinatzailea izan zen. Munduan zehar ospetsua Valentziaga moda etxearen sortzailea. Maisuen artean maisu, goi joskintzaren artearen sortzailetzat jotzen dute eta ondorengo diseinatzaileengan eragin handia izan du. Bere miresleen artean zuen Christian Dior, gaurko egunez jaioa, Frantzian, mundu osoan eragin ikaragarria izan zuen moda diseinatzailea izan zen, eta bere izena Dior daraman moda, enpresaren sortzailea, azken 70 urtetako luxuzko marka adierazgarrienetako bat izan dena. Antzekotasun asko dituzte, eta biek aurkeztu zuten euren lehenengo kolekzioa 42 urte zituztenean. Haze kasualitatea. Esango nuke. L-A-M-O-R-O-U-S We flying first class up in the sky, popping champagne, living my life in the fast lane. I won't change by the glamorous, flowers, the glamorous. Beste bikote bat, oraingoan literaturakoa. Gaurko egunez, 1886an jaio zen Ito Noe, japoniar anarkista, kritikari soziala, idazlea eta feminista. Seito izeneko aldezkari feministaren editore burua izan zen. Bere pentsamendu anarko-feminista aurrerakoiak Meiji eta Taisho aroetako usadioak eta arauak urratzen zituen guztiz. Txalotua izan zen arren, Japoniako gobernuak bere pentsamendua zigortu zuen garaiaren aurkakoa baitzen. Amakasuren gertakarian, Osugi Sakae bere senarrarekin eta euren ilobarekin atxilotu eta erail zutenean, anarkismoaren martiri bilakatu zen. Eta gaurko egunez jaio zen Arantzazu Ametzaga nafarri idazlea, liburuzaina eta feminista Buenos Airesen jaio zen. Gainera, Eusko Legebiltzarreko liburutegiaren sortzailea da. Itzekin jolasean nahi gabe zu sortzean ahots kordetan gora pilatzean pilatu gabe aurkitzea. Eta literaturatik musikara. Gaurko egunez jaio zen Lola Flores, La Faraona, Espainiar kopla abeslari, dantzari eta aktorea. Efemeride hori, etzen hon espero, Nuke, La Faraona. La Faraona. Eta gaurko egunez jaio zen Emma Barton, faraoia baita ere, baina beste mota batekoa. Bai. Ingeles abeslari, aktore, irrati esatari eta telebista aurkezlea Spice Girls musika boskoteko kidetako bat. 1986an hasi zuen bere ibilbide diskografikoa, Spice Girlsekin arrakasta eta eragin kultural handia lortuz. 2001an taldea banatu zenean bakarkako ibilbideari ekin zion. Hala ere, Spice Girls taldearekin 2 itzulera bira egin dituzte, Londresko Joko Olimpikoetan bat eta taldearen 20. urteurrenean beste bat. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what
Aizu eta zientzia mundura jotzen badugu, gaurko Ados. egunez hiltzen Martina Castells Balespi, Kataluniar medikoa, Espainian medikuntzan doktoratu zen lehenengo emakumea. Tamalez ezin izan zuen ofizio horretan luzaroan jardun. 1884ko urtarrilaren 21 hiltzen Reusen, 31 urterekin lehen haurdunaldian gertatutako nefritisaren biktima. Eta garai hartako beste emakumea itzendari bat, Sofia Luisa Jacques Blake, gaurko egunez jaioa baita ere, Ingalaterrako irakasle fisikari eta feminista izan zen. Emakumeak unibertsitatera sartzearen liderra izan zena. Beste 6 emakumerekin batera Edinburgh 7 deiturikoak Edinburgoko medikuntza unibertsitatean ikasten hasi ziren 1879 eta beraz, aitzindari. Lehen emakume medikoa izan zen Eskozian eta Ingalaterrako lehenetarikoa. 2 medikuntza eskola sortu zituen Londresen emakumeek medikuntza ikastezaten. Usiata utza, auzolana, etxaldea, ligizaren eriotza. Guk orpairatu zituen, musia eta bortxa. Zaintzailea, babeslia, langile goxoa irusa. Gure familia naiz. Bagoazen humorearekin gaurko egunez, duela 5 urte, zendu zen Terence Graham Parry Jones, galesko humorista, idazle eta zinema zuzendaria, Monty Python taldeko kidea izateagatik ezaguna, Monty Python and the Holy Grail, Life of Brian eta The Meaning of Life filmak zuzendu zituen. Eta gaurko egunez jaio zen Alfred Houghton, Hill artistikoki Benny Hill bezala ezaguna. Aktore eta umoregile britainiarra izan zen, 3 hamarkada baino gehiagoz, Benny Hillen showaren protagonista izan zena. Oso maitatua izan zen beste artisten artean Charles Chaplin, komiko ingelesa, eta Michael Jackson abeslari estatubatuarra Benny Hillen lanen mireslea omen. Michael Jacksonek ospitalean bisitatu zuen Benny Hill 1982ko otsailean bihotzekoak jozionean. Eta Chaplinen familiak Hill Suitzako beraien etxera gonbidatu zuen. Han jakinal izan zuen Chaplin handiak bere lanaren bideo bilduma zabala zuela. Eta amaitzeko bi gertakari historiko. Lehenengoa gaurko egunez 1921 Alabes futbol talde arabarra sortu zela. Bagizu astapenetan Sport Friends izena zuela taldeak. Eskoz politiagoa da, babazorroak ez izena. Aldearra. Eta beste gertakari historiko bat, 1976ko urtarrilaren 21 Concorde komertzialki ustiatutako hegazkin supersonikoak bere lehen bidaia egin zuen. Lehenengo rutak hauetxek izan ziren. Londres, Bahrein, Paris, Rio de Janeiro eta Paris, Mexiko iria. 2000ko uztailaren 25ean Concorde batek istripua izan zuen. Horrek eta beste faktore batzuek, ala nola errentagarritasun eskasak, behin betiko agurra bultzatu zuen. Bere azken hegaldia 2003ko azaroaren 26an izan zen. Ni egun hartan, Charles de Gaulle aeroportuan izan nintzen. Zu izan zinen erruduna orduan? Ez, hori ez dut nik esan baina... Azken hegaldian edo istripuaren egunean? Istripuaren egunean. Ene bada. Han tokatu nintzen. Ene. Eta ikasi izan ginen azkenak enteratzen zer gertatu zen. Ja aldegin dago den istripua izan zenean, eta gero gogoan dut hotelera bueltatu, eta hotelekoak esan zigula, zuen familiakok eta deikari dira, artean mugikorrik eta ere... Eta hotelera deika. Eta hotelera deika, eta orduan konturatu ginen. Jode, komeriak orduan, Concordearekin. Verás volar el Concorde sobre nuestras cabezas. Iba a hacer una canción cruel escrita en tu honor. Dotore, egin ditugu bikote ugari, baina hau askoz divertigarriagoa da, 2 baino gehiago baldin bagara, beraz, eman dezaiogun hasiera erratsaioari eta has daitezela gonbidatuak etortzen. Tira ez dakit gonbidatua denala, ez? Baina ino basantziok bere maite duta bidali digu, eta hori ere entzun beharko dugu. Bestalde, Harrika kolektiboarekin ere hitz egingo dugu, Galder eta Uxue gurekin izango dira, beste
lehenago ere beste batetan izan diren bezala, eta azken hilabetetan zertan dabiltzan kontatuko digute. Aizu, eta atzo ez genuen astirik izan lehen bertso guduaz hitz egiteko, eta beraz, gaur helduko diogu gaiari. Eta atzo baztanen hasi zen Hilbeltza, Euskal Novela Beltzaren astearen inguruan ere ariko gara, Alberto H. antolakuntzako kidea gurean izango da. Horixe, urtarriak 21 dituela, eta asteartea dela, ongi etorri guztioi, naiz irratira, ongi etorri guztioi, bigarren kafea irratsaiora. Zuekin, Julen Goikoetxea Orbegoz, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin, ni neu, Goiuri Zizar handia, ongi etorri, bigarren kafeera esan bezala. Esan bezala ongi etorri guztioi, bigarren kafera irratsaio honek 903. saioa du, goizak 10:18 eta gu momentuz, oraindik, baina gero hau aldatu egingo da, 2 gara, baina txatean gehiago. Airea falta bada, minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Bueno, mentxatan ari dira hizketan, ze abitu eta segituan indiok errekidatzi du egunun gaztiak eta gorka harritu egin da, ze azkarra izan den eta bai indiok errekontatzen du gaur, naiz eta bajan egon lanera etorri dela gauzatxoren bat egitera. Eta baja ipatuta bere maite duteza ere bota digu. Nik maite dutez bat daukat. Ez dut maite aitatasun baja bukatzen ari zaitela. Bueno, baina kontatu indiok, ondo, dena ondo? Hori da, dena ondo. Ondo zarete, txean? Txikia ondo dago, kontatu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Baina begira ze politia esan duela, horrekin batera maite dut berriz ere lanean hasi eta egunero edo. Ia egunero goizean goiz zuek entzuten hasiko dudala. Eguna ze polita, Ai, ze polita edo, ze remedio. Hori ere, bai, ze remedio. Baina guretzat polita da. Bai. Berarentzat agian zer remedio, baina guretzat polita da, izu. Saiatuko gara. Lanerako itzulera hori alik eta goxoena bihurtzen. Bueno, eta ari gara Janus Lesterren nola hartu arnasa bestia entzuten, izan ere gorkak txatan jarri du nere maite duta da, ostiralean ze gustoa egon nintzen Janus Lester ikusten. Bapaten oiuka hasi nintzen aupa Jokin Finatxo eta ondoren beste pertsona batzuk ere gehitu egin ziren. Eta maite ditut baita kontzertu hartan, maite dut kontzertu hartan lagunak ikustea, gartxot ikustea adibidez. Jo, gorka, zuetik parrandan. Aizu, txatean diote, Goiuri etzea guzti zendatu zure koreoak hori esaten du. Bueno, egia da.
ez nago guztiz osasuntxo, erdi gaixorik nago, baina niri iruditu zait koreoa nahiko txukun egin dudala. Bai, baina horrelakoetan kanpotik ematen dute iritzi, ez dakit nola esan, neutroagoa edo objektiboagoa, eta hori hobetu behar da, dantza hori, koreografia hori, hobetu behar da. Bakaro nola, zuri esan dizuten Julen oso ongi eta gogotxu, oain zu zaude olatuaren aparrean. Bai, horre, beti da, gu bezala dantzarako ere nuloak garenok, eskertzen ditu horrelako babes eta animo mezuak, eta indiokerri esan behar dio, hori eskertzen dio dela, eta uste dutela nahiko nabarmena dela indioker azken hilabetean izan dudan garapen esatera dindu, baina dekadentzia, dantzaren ikuspuntuan ere, baina ari gara, hori ere buelta ematen. Gintuenean etorkizuna ginenean erreza zirudian erreza Tira eta ipatu dute gu hemen bi garela, baina hirugarrenaren presentzia hueltaka dabilela mamu bat bailitzan eta Inigo Asensiok nola ez. Kolombiatik, Panamatik, Mexikotik nik jada ez dakit nondik bidali digula bere maitze duta eta Julen ondorio egiten zaizu entzuten badugu? Ondo edo gezkiru ditu, Jarri egingo dut, bai. besterik. Ea, zer kontatzen digun? Egunon, Julen eta Goiuri eta bigarren kafeko entzuleok. Nire maite duta, maite dut pila dauzkat, ez dakit, hasi beharko nuke batzuk apuntatzen ze aztu egiten zaizkitia oso egun luze eta intensoak izan dira. Hemen nago Panama irian, gaur goizean oraindik Darien Goianean esnatu naiz. Eta antxe azken bi grabazio nituen, bata Lajas Blancas izeneko kanpalekuetan, antxe migrante gehienak daude, batzuk denbora luze xamarrez, dirua bildu arte, edo osasuna osatu arte, edo euren arazo ez dakit, bizalak edo migratorioak edo konpondo arte, denetarik gehienak nahiko azkar 60 euroren truke abiatzen dira autobusez Costa Ricaraino. Panamak baditu berezitasunak, baina esan nuke bai poliziari dagokionez, Senafront izeneko egitasmo edo Polizia Nazionalaren talde horren jarduna eta herrialdearen jardun eta orokorrean nahiko mesedegarriak direla migrantentzat eta diru gutxi xamar xaututa lortzen dutela Panama erditik entzea eta Costa Ricara iristea. Kantxen eguen migrante talde baten iritsiraren zain, barkuz iristen dira, azken egunetan nire hona izen bajo txikitotik, 3-4 ordu lantxatxo batzuetan, iragoa deitzen dizkiete, tradizionalenak, originalenak enbor ustuak dira, enbor luzeak 12-14 metroko ontziak dira, ustutzen dituzte, aurrekaldean punta pixka bat ateratzen diete, eta isatxa berriz txapal-txapala da, erabat zuzena, bertan, Euskal Herriko kostako edo zein herritan ikusiko denuken lantxa motora batek duen motorra edo jartzen dietelako. Eta motorrek badu grapa moduko bat, egurrean, erabat tinko heltzen dena. Eta horrekin egiten dituzte errekan gora eta bera bidaiak, ur emariaren arabera, azkarrago edo polikiago. Eta antxe zain egoela, hasi dira iristen, lantxa bat zegoenan, utxik, todoterreno batean bi gizon, eskutan, funda batzutan, nire ustez biolinek zirenak, eta, ostras, biolinek, igual hemen Darien Goianean ikuste espero nuken azken gauza ez 6-7 biolin ez da izan mazek hartzan, eta batean besteak gitarrekin, son biolines, galdetu diot da, si amigo, eta galdetu diot zertarako ziren, eta beraiek dira, Senafront beraren bitartez eta Panamako gobernuaren bitartez musika eskola itineranteak ematen dituzten bi pertsona. Barkoietan jarri eta komunitate ezberdinetara hurbiltzen dira, astean bi egunez, eta han musika eskolak ematen dizkiete umei
indigenei, eta oso proiektu polita iruditu zait. Eta gizon horrek galdetu dit, nongotarra nintzen, eta nik basko, del País Vasco, ez esan diot. Eta, Vasco, yo tengo muchos amigos allí en el País Vasco. Eta eta nik pentsatu dut, guai hasiko zait, en Barcelona, eta hau asko gertatzen da. Inguruetan bereziki, baina leku askotan uste dut bidaiatu dezuenean ere igual gertatu zaizuela, ez? Hasi zaten euskalduna zarela eta, katalan, galduta zabiltza, erdi kokatuta zabiltza nio galduta, ez? Baina ez, gizon honek, Arkadio Kamaño izena duen gizon xelebre honek, ondo ezagutzen zituen, bat euskaldun, bai, un bersolari, eta nik hostias hemen ondo ari daia, Iñaki, eta nik hortxe Iñaki bila, nire buruan, Iñaki, eta ikusten tipuaren adina, igual, Iñaki Murua, Iñaki Murua, eta nik, egia izango da, edo, esan diodan lehenengoarekin konformatu da, ez? Ze niri itzaizkit etorri hola euskal bertsolari izen ugari Iñakirekin. Gero Googleen momentu batean begiratu eta Iñaki aurreko etxea Bizkaian edo Iñaki Bilaspre Araban dolorte batzuk txapeldun izan zena eta badira. Egia esan nik bertsolarismo mainstreametik arago ere ez dut igual zuek bezain beste jarraitzen, Julen dago juri zuek igual baizarete. Zaleago, baina, Iñaki Murua, hau zera, Gabiriakoa. Konozetan, Gabiria horretxe ondoan, herri elegantea, eta hortxe, eta, da askotan ibili gara, beste bertsolari batzuekin, kointzitu izan dugu, Mexikon, eta zen nik egiten dudana, hau, troba da, ni trobadorea naiz, ni improvisadorea naiz, hemen, Panaman eta Iberoamerikan egiten den moduan, eta hasi zait bideo batzuk erakusten da, esan, tipo aritzen da, oiar borroka modukoetan, eta musikariek lagunduta hemen nahiko eratuta dagoen horrako improvisazioetan, eta oso trebeak dira. Eta era non ateratzen didan argazki bat, Mexikon bertsolari batzukin, eta antxe, nere Ibarzabal, Ane Labaka, eta hirugarrena ez dut identifikatu argazkian, bialiko dizuet WhatsApponetan, eta kaso ez dut. Irati majolo da. Identifikatuko duzu, ez zaitan jarresa egin, baina, ostras, ez da posible, hemen oianean barruan galduta, barku batean komunitate indigenetan klaseak ematera dijoan gizon hau, dela asteko. Oso tipo ezaguna, improvisazio ahozkotasun improvisazioaren munduan edo trobadorearen munduan eta horrelako elkartruketan beren maisuak bai egonda dire Euskal Herrian, bera gonbidapena jaso zuen, baina momentu hartan ezin zuen familia kontuengatik eta tipo honek ezagutzen du Euskal Herriko bertsolari asko aurrez aurre egon direlako talako elkartruketan eta gauza bitxia eta berezia egin zait, eta gero harremanetan izan geha, WhatsAppez, kobertura harrapatu dugunean, bialdu izkit bideo batzuk, aurrekin, gauza ederra egiten dute, egun batzuk pasa dituzunean hemen indigenen komunitateetan, eta aurrekin, eta jakitea bado, da prolako proiektuak, eta oso gauza ederra iruditu zait, eta hortxe. Eta maite dutekin borobiltzeko, lehengoan esaten dizuen, uste dut esan dizuedala, enuela maite, lanparari gabe edo argi goxorik gabe lotara joan aurretik horrelako argi bat izatea, gaur behingoz, uste lehenengoz azken 6 aste honetan, Panama hirian hemen zentro historikoan edo ostatu merke xamar bat hartu dut, baina oso politia da logela, oso politia dautela, eta badauka lanparatxo, hasi horrekin joango naiz lotara, iazuek bigarren kafea abiatzerako. Bihar hemendik Bogotara, eta etzi Bogotatik Euskal Herrira, egun bat horre airean pasako da, beraz, ostegunean iritsiko naiz, eta ondo bidean ostiralean bigarren kafeko mikrofonoetan egongo naiz berriro, faltan botatzen ditut ez pentsa, eta, ala izatea espero dut. Zaindu asko, eta, bihar beste maitu dut bat botako izut.
besterik ez da. Txatean diote inigon beste maite dut bat eta irratxai osoa betetzen dezute. Guaze ona, inigoa zuk bai sortea, baina oso polita maite duta, Bai, hemen txantxetan ari zineten, baina aizu, ederra, holako maite duta jasotzea, Bai. holako historiak ezagutzea. Baina, Inigo, bengatxe. Bueno, Julen, da zuk zer maite duzu horrela bixi agian. Bizitza errazten dizuten gauzak. Bai. Bai, eta esate baterako izan liteke WhatsAppean daukazun zure buruarekin daukazun talde individual hori, Bai. esate baterako kartelen bat egita tokatzen bazizu Canva aplikazioa izan liteke, edo eta izan liteke talde batean bideiatzera joaten baldin bazara, gastuak eta kalkulatzeko daduen aplikazio hoietakoak. Horrela, bapatean bururatu zeidan gauza bada, baina noski, bizitza benetan erresten dizuna, da, behar duzun momentuan, jende honez inguratuta egotea. Ze polita. Ina zen, ta beste behin, isilik erori zinen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen. Nere maite duta da osasuntxu egotea, ze erdi gaixo zaudenean, nola konturatzen zaren, ze gutxi baloratzen duzun osorik zaudenean, beraz, hortxe nere maite duta, ze ez daukat indar gehiago beste zer pentsatzeko ere, gaur? Trixe ez, patial nago. Animo, gutxi goiari. Bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu zurekin hitz egin nuen aldian, enituen bukatu esaldiak, leio baten albu. Dabilen harriari etzaio goroldiorik ateratzen. Edo harrika handienak bezala jotzen ditugunetatik sortzen dira ideiarik onenak. Ez dakigu gure hurrengo gonbidatuek euren buruei harrika asko egin ote dieten edo ez. Dakiguna da, 2022an lehen su txikia piztu zutenetik garrak etengabe hazten joan direla, eta Gasteizko negu hotzari aurre egiteko moduan direla aurten ere. Harrika kolektiboko kideak lehen ere izanak dira bigarren kafean, eta bilakaera eta hezkuntza prozesu horren lekuko izan gara saio honetan. Udan egin zuten harrikada festivalaz, iragan astean egin zuten 2025ko lehen festaz, eta finean, azken elkarrekin hitz egin genuenetik egin duten, eta egiten ari diren guztiaz hitz egiteko luzatu diegu beste behin ere gonbitea, Uxue Alvarado eta Galder Beramendi harrika kolektiboko kidei. Uxue Galder, egunon eta ongi etorri berriz ere bigarren kafera. Egunon. Eta eskerrik asko. Zer modu zarete? Oso ondo, orain ari nintzen pentsatzen bai, esaten ari zinen, ez? Zenbat hirugarren aldia da, ez da? Zuekin. Osea, ari da prozesu baten ez gu nagusitzen ere bai, eta dena garatzen ere bai. Zer moduz dago harrika kolektiboa? 2024 garo da, 2025aren hasieran gaude. Zer moduz zaudete? Ondo, un poco gaude erotuta orain, ez? Justo hirugarren edizioa argitaratu dugu orain, uztailan izango dela, ez dakiz ere, eta gaude apur bat, martxa hartu dugu, martxa oso polita gainera, lantaldeak egin ditugu, ez dakiz ere, baina gaude erotuta. Osea, guztiz zeharo, completamente erotuta. Entzulei azaltzeko eskatuko bagenizueke 2022ko astapen haietatik gaur arteraino egin duzuen bidea, bilakaera hau, evoluzio hau nola kontatuko zenukete, nola azalduko zenukete entzulentzat? Jo, zaila da, ez? Nik uste bere garaian ere ez genekila oso ongi zertan ari ginen, ez? Hasi ginen iguale inertziaz ere bai jai bat montatzen, eta gero horrek eraman gaituzuk esan duzure bai, ez? Dabilen harriari goroldi horik ez, harria eginda haundi eta hasi da birak ematen, eta nik uste oraintxe bertan adibidez espanditu dela pixka bat, ez? Hasi gara jaialdiak ere bai beste leku batzuetan egiten, eukidu orain kriston sortea goinen aurrekoan, azaroan izan zen ustut, ondarrun egon ginen,
Egon gara leku ezberdin, Bilbon hasi gara ere bai orain 2 hilabetero El Balcón de la Lola deituriko garito batean jai bat montatzen ere bai. Orduan, pozik gaude, ja ere bai Gasteiztik ateratzeko aukera izan dugu, porque azkenan ere bai Gasteizen hilabetero, guai, baina behar genuen ere bai pixka bat arna sartu. Eta festivalarekin ja hori bai izan dela rikada gogor bat, baina horrek ere motibatzen gaitu asko. Aurreko urteko edizioa oso polita izan zen. Eta orduan horretan, hori da horrentzi bertan gure proiektuaren oinarria. Gaude ezin sinistu oraindik. Egin dugun eta egiten ari garen guztia. Ezin sinistu. Bueno, hori entzutea gauza pozgarria da, ia esan behar bada. Udara egingo dugu atzera, 2024 urteko udara, eta hortxe egin zenuten, uztailean, okerrez pagaude, harrikada jaialdiaren 2. ekitaldi hori, ja denbora pasada, baina konta iguzu, nola joan zen? Oso polita izan zen. Akojonatuta geunden, porque lehenengo harrikada egin genuena izan zen oindela 7 urte. Eta gero 6 urtez ez da egon festivalik, eta aurreko urtean bota genuen proiektua horrela gainera, aberse gertatzen den, eta justu Izarrako udaletxeak erantzun zuen, eta Izarrako udaletxearekin harremana izan da marabila bat, ze hasieratik baina izan zen oso berandu, gainera, apirilean. Apirilean egitea uztailan. Hori da. 3 hilabete, 4. Orduan izan zen, botatzen gara piztina honetara, eta esan genuen, bai. Eta horregatik akojonatuta geunden, 3 hilabetetan saiatu ginen zerbait, duina ateratzen, eta ez genekin ere jendeak nola erantzungo zuen, jendea etorriko zen, esen etorriko, eta egia esan gero bertan oso polita izan zen, jende talde txikia, baina hori zen ere bai asmoa, guk ere ez du masetara jotzeko gogorik, eta nizan ginen 3 egunez DJ pasada bat, etorri ziren DJak izan ziren bai pasada bat, soinu aldetik eta hori, eta nik uste jendea oso pozik gelditu zela, izan zen gehiago igual, elkargune bat, festival bat baino gehiago aluso, beste festival handi horietako bat, elkargune bat, elkar ezagutu, jendearekin, hori izan zen pixka bat. Nik uste kuantitatiboki lortu genuen nahi genuena, baina kualitatiboki askoz. Ez dakit nora iritsi ginen, eta kapital humanoa etorri zena izan zen zoragarria, gainera herriko, Izarrako eta Eskualdeko jendea ere gerturatu zen azkenean, guk ere horrekan un poco duda, egiten duzu derrependolako festival arraro bat, herri txiki batean, nola hartuko du bertako jendeak, ez da gizeta, saiatu ginen apur bat beraiekin ere, harreman txiki batzuk sortzen, eta esango nuke lortu genuela, hein handi batean, eta gerturatu ziren festivalera, eta oso pozik, eta hain pozik geratu ziren ikustek, behintzat aurten eman digute aukera, errepikatzeko, eta hori ze, eta oso pozik, egin genituen tailerrak, eta eske, aterazen oso ondo, oso, uste genuena baina Eguraldiak lagundu zuen, porque Euskal Herri maite honetan, eta batez ere Araban, egin dezakezu uztailan, abuztuan, eta batean atera elurra. Ia, orduan ez dakizu olako gauza, baina kriston sorte izan genuen, bai. Oso positibo, un balerazio oso positiboa egiten dugu, bai, oso. Eguraldiak ere zuekin bat egin zuen. Euxo, aipatu duzu, elkargunea, sarea, hitzak aipatu dituzu, lehen galderrek ere aipatu du, Gasteiztik aterata, Ondarruko festa hori, Bilbon El Balcón de la Lolan egiten dituzuen hoiek, sare bat sortzen ari dela ikus daiteke, eta sare hori edatzeko edo indartzeko harrikada festivala bezalako elkarguneak garrantzitsuak dira? Bai, nik uste oso importanteak direla, apur bat ere ulertzeko eta ikusteko mundu honetan gauden eroak ez gaudela hain eroak, eta ez garela hain arraroak, eta ez garela dena dela normala, dena oso arrunta, eta elkartzeko lekua badaukagula denok, eta ez daudela bakarrik sentitzea oso gratifikantea da beti, eta apur bat gu beti esaten dugu, ez gara helduko olako Blackworks edo Monegros bat egitera eta ez dugu nahi. Nahi duguna da, bertako eta hemengo jendea sentitzea euren topaketa bat balitz bezala, eta saretze talde txikiekin eta maila pertsonalean, eta harreman pertsonalekin hori lortzea izan da, ari garela lortzen, ez dugu ezer lortu eta ez dugu ezer asmatu, horretan gaudela, baina ari da izaten oso positiboa, jasotzen dugun hori ari da izaten oso positiboa. 2022an ekimenarekin hasi zinetenean, aipatzen zenuten, zutela amets txiki bat, zenutela buruan, bada galder akaso orain lortzen ari zaretena, edo aipatu duguna, sare hori, elkargune hori bezalako espazioak sortzea, bazen nolabait amets txiki horren helburuetako bat? Bai, zalantzari gabe, eta nik uste ere bai, igual,
urte batzuz, lehenengo eta bigarren urte igual izan da gehiago zentratu egiten ari ginen horretan, ez? Eta kriston indarra jarri horretan. Eta orain aurreko urtetik, ja zinen pixka bat zabaldu nahian, harremanak egin nahian, eta horrek ere bai eman ditu bere fruituak. Ezagutu dugu jende oso polita, bai Euskal Herrikoa, bai Espainiar estatukoa, leku ezberdinetan jaiak egite dituztenak. Eta ikuste duzu bai hori, azkenean gogo badagoela, ez garela, badagoela aurrekoan egontzen Markinan, ere bai azaroan uste dut, abenduan izan zen, Markinan antolatu zuten topaketa bat, eta jungin ere bai topaketara, eta zeuden, Euskal Herri mailako Betepaeta, Ondarrutik, Kardio, Mefeste, Zarauztik, eta ikusi genuen hor pixka bat, mai inguru horretan, azkenean zailtasun berdinekin egiten dugula topo, jai guztietan, izan Zarautzen, izan Gasteizen, izan nik zer dakit, eta jende asko dagoela hor lan egin nahian, eta espazio berriak sortu nahian, musika berria, giro berriak, eta orduan polita da ikustea hori. Eta Rikada niretzako da horren, izan barko litzake gutxienez, horren topagune bat, bai. Musika aipatu duzu, eta musikaren ikuspuntutik begiratu eta ere, teknoa izan dezaket dela zuen ardatzetako bat, eta ari gara esate, Euskal Herrian gune ezberdinak sortzen ari direla, teknoaren ekoizpenaren ikuspuntutik badakigu, Harrikada festivalen hortzi izan zela besteren artean, Kelepo, baina tekno musikaren ekoizpenaren ikuspuntutik Euskal Herrian zegoeratan gaude. Marabila bat, esango nuke. Bueno, rollo, egia da, betikoa ez, nik uste iraultza handia sortu dela azkenengo urteetan produkzioari dagokionez, batez ere produkzioa demokratizatu egin dela, zentzu askotan ez, eta ja ez duzula behar estudio garesti bat, edo, badagoela merkatua, badaudela, asako katxarro erostuko aukera, bigarren eskukoak, merkatua zentzu horretan zabaldu egin dela, eta jende asko ideia guapo askorekin ez, eta Kelepo bota duzu, orain Kelepok orain dela gutxi atera du bandarekin, eta bandarekin egiten duen hori da fantasia bat. Eta Gasteizen bertan ikusi dugu, hemengo kide batzuk orain ari dirare bai, musika experimental elektronikoaren inguruan biltzen Loi Ensemble sortu dute orain, eta da pasada bat ikuste eurak zuzenean, porque azkenean ja ez da bakarrik DJ batek egiten duena, ze DJ batek azkenean hartzen ditu abestiak eta nazten ditu, eta guai dago, baina hauek egiten dutena da zuzenean, ez? Eta sortu doinuak, musika modulatu, eta hori da pasada bat, pasote, bai. Esan dugu, uztailean egintzen utela Harrikada festivalaren bigarren ekitaldi hori, 7 urteren ostean, entzun dizuguenaren arabera, badirudi 3. bat egiteko modu ere izango duzuela Izarran bertan, gero uda etorri zen, abuztuko hilabete hori etorri zen, baina udazkenarekin batera eta negu partean berriz ere martxan zaudete, galdera bat, noiz hartzen du atxeden Harrika kolektiboak hartzen baldin bat? Oso galdera ona. Pues justo festivala eta gero eukigen nuen ikuste brote psikotiko kolektibo bat eta hartu genituen opor batzuk. Baina, agia da iraia. Igual egia da, dela, garai bakarra ez duguna elkarrekin itzegin. Baina itzegin sikiera, Eta gugara lehenguzinak eta esan genuen, no me hables, orain momentu. Baina, bai, batu ginen iraian eta jarri ginen apur bat, gure, kolektiboan gauden orain, 18 lagun bat, eta elkartu ginen, eta esan genuen, zen nahi dugu egin festivala, urren urtean, nahi dugu jaiekin jarraitu, nahi dugu zer nora gaude, indartzu gaude, eta ikusi ginen oso indartzu, oso potente, eta hemen gaude berriro. Bai, eske. Eta 2022an hasi zinetenetik, zuek hortxe zaudete, zuekin hitz egin dugu, lehen epatu bezala behin baino gehiagotan, 2 urte pasatxoko bidea da, ez dakit, esan duzu orain, 18 laguneko taldetxo bat elkartzen zaretela, jendeak, zuengana gerturatzen den jendeak, zuekin bat egiten duen jendea, nola biltzen da zuen sare horretar, ez dakit, zuekin sare sozialen bidez harremanetan jartzen da, edo zuzenean festa batera joaten dira eta han ikusten dutenarekin izaten dute bat, nola da zuengan hurbiltzen den jendearen prozesu hori? Batez ere, orain arte izan duguna, eta igual, kolektibo osatzen dugun, ez dakit esaten, baina 60% ez ginen ezagutzen jai hau hasi aurretik, eta gehienetan izan da, jaietan topatzearen ondorioz, ez? Azkenean azten zara hitz egiten, egun baten, ez? Eta holan junda harritxori handiagoa egiten, eta azkenean kolektiboko talde dira. Orain festivalarekin, bai nahi dugula otsaila, martxoa inguruan, nahi dugu asamblada ireki bat sortu, egin, proposatu,
horrek ere bai ematen dio norbaiti motivazioa etortzeko eta elkar ezagutzeko eta proiektuan parte hartzeko, eta bestela beti ere gu saretan aktibo gaude, idaztea daukate, eta jaiak, bueno, datorren astean badaukagu Bilbon jaia, mendikan 3 astera daukagu berriro Gasteizen Jimiasen, orduan aukera dagoela beti guregana etortzeko, gurekin hitz egiteko, gu superpozik eta superprest. Bai, jende berria, osea, ze horrek ematen dio ere bai xarma. Ideia berria, jende berria, hori guai dago. Eta hasieratik zaudetenen artean, hemen azkenean militantzia lana da. Militantzia badakigu, engantzatu egiten duela, baina nekea ere suposatzen du, nerekea ere eragiten du, desgastea eragiten du, oreka hori nola bilatzen duzu edo zer modu zabiltzate, nekearen eta engantzatzearen balantza horretan? Oso galdera ona, eukidugun ikuste bolada bat, pues hori, hasieratik hemen garen artean oso nekatuak egon garenak, oso nik uste kostatu zaigula buelta ematea gauza askori, pues guri adibidez zaintza taldeari kostatu zaigu buelta ematea zer nahi dugun, nola egin nahi ditugun gauzak, eta apur bat engantzatu berriro, militantzak dauka hori, da oso engantzatzen du asko, baina gero da oso sangrantea, eta batzutan, baina, bueno, gero balantza batean jartzen duzu eta merezi du, eta derrepente jarri gara talde batean, non jendeak daukan konpromisu maila, pues bueno, bakoitzak bere modura, baina ulertu dugu zer den bakoitzak eman alduena, eta nola uztartu dezakegun hori proiektuan, eta hori ulertutan ikuste denok egin dugula apur bat, bi eskauli jitsi ditugu lasaitasunarekin, eta hasi gara motivazioarekin lan egiten berriro, eta bakoitzari ematen apur bat bere lekua. Zer nahi duzu, ze gustatzen zaizu, pues egin lan horretan, eta nik egingo dut beste honetan, eta igual horrek ere, ez dakit, lortu dugu inertzia bat horrekin, pues bueno, motivazio inertzia bat lortu dugu berriro, que gero nekatuko gara berriro, eta hori hau da buelta bat, militantza da hori beti. Baina, bueno. Eta proiektu, hori ikustere bai ze proiektu motibatzen duen. Guk ere ikusi dugu orain aurreko urtean festivalarekin, gure taldean egonda kriston motivazioa, ez? Eta igual hilabetero jai bat egiteko motivazio hori hor dago, baina ez da horren handia, azkenean errepikatu egiten da estruktura, baina festivalak adibidez taldean sortu du kriston, porque karo, aukera dira, ez dago, rollo, ez dago parametro bat, ez dago estruktura bat, orduan, karo, horrek ere motibatzen du jendea, baina hori esatu guzuna, balantza hori egin behar da, eta bai. Horre pentsatzen dut, ez dakit, taldeara azkena batu direnetako batzuk akaso hasieratik daudene baino energia gehiago edo izan dezakete, horre hau egin behar dugu, beste egin behar dugu, horrela beste horrela egin behar dugu, horre izango dira esaten dira ele txau palante, eta beste batzuk akaso egun behar dute, lasai, hau luzea da, eta horre oreka hori bilatu beharko da taldean bertan. Eta badela ere bai karrera de fondo bat, ez? Hori gertatzen dela guztietan, eta jendearen nolako azaren zure pertsonalitatea nolakoa den. Ni badak ni horrelakoa naizela pixka, ni heltzen naiz leku batera, eta ez como, venga, lasaitu, guazen... Venga, ezin dugu noria bat erosi aurten, pues gara horrela, ez bakoitzako erea. Baina egia da jendea, etorri dena gara txiflau kuadria bat, ez dakit nola batu garen, baina bakoitzak aportatzen dugu bere, ez dakit, bere xarma eta bere guk beti esaten dugu bere talentua. Eta bagara talentosoak. Ez dakit. Azkenean bakoitzak beretik ematea da gakoa, eta bakoitzak beretik ematen duenean, gauzek funtzionatu egiten dute. Uxue, zuri irakurri nizun, elkarrizketa batean, Euskal Herria oraindik ere oso kontserbadoreak garela, zentzu horretan, 2022an Harrika kolektiboa martxan jarri zenetik, kontserbadore izaera horren kateak nolabait ere apurtzen ari dira, edo oraindik ere ondo errotutako kateak daude hor? Nik uste, eta hau da gauza bat, pentsatu izan dudana azken hilabete hauetan, nik beti izaten dut Euskal Herria gurea da marabillosoa, zentu askotan, baina bada oso konservadorea eta oso zorrotza gauza batzuetan. Eta egia da, gu festa hasi ginenean egiten, Gasteiz batean, eta gu gentozen ere oso giro euskaldun batetik, eta ez dakiz ere, eta hori apurtzea izan zen zaila, eta etortzen zen jendea ere batzutan zen, como, el jonki de los 80, amaitzen zuena hori 2000 zen, eta olako jendea, orduan derrepente egotea horre emakume talde bat, titietan esaten, eskezuk ez daukazu aukera egoteko men, ez da zure lekua, eta ulertu behar duzu, hori izan zen oso zaila, baina egia da urteekin, bueno, nik uste behintzat mezua ulertu dela, eta badagoela orain, ez dakit ere feminismotik, beste lerro bat ere igual
Eta nik uste jendeak ulertu duela behintzat gure mezua. Egia da orain, jendeari kostatzen zaiola berriro apur bat konektatzea ez dakit milasekin edo lako gelekin, eta azkenean ikusten dugu hori kalean. Adibidez, Txapelarri tabernan egiten dugunean drag show bat, jendeak konektatzen du hobeto horrekin, eta azkenean ikusi dugu ere igual kalea dela gure esparrua eta gure eremua. Baina, bai, nik esango nuke behintzat harrikan, 2 urte hauetan gauza asko aldatu direla, eta lehen genituen borroka horiek gauetan, goizeko 4 azaldu jozu pertsona bati olako zeo zer, ez gara zitzaiak, ez da, baina orain behintzat hori egiten dugu, baina ez 10-tik bat, da, orduan, bueno, guk ez dugu zer asmatu, guk ez dugu zer lortu, baina, bueno, bidean gaude, eta nik uste apur bat behintzat jaiaren ez dakit, helburua behintzat ulertu da. Gero bakoitzak ulertuko duen modura, eta edo ez du ulertuko inoiz, eta hori ez da gure publikoa orduan nos la pela. Baina, nik uste poliki-poliki ulertu dela, ez? Eta harrikak ere hartu duela leku bat bai Gasteizen, bai Euskal Herrian, eta hori guretzako oso pozgarria da. Eta esaten ari zarenaren ildotik uxue, espazioak berak ematen dio zilegitasun edo legitimitate bat egiten duzunari, esan nahi dut, zuk horrelako festa bat egitea areto batean gauez esaten duzuna ilunpean, akaso konotazio batzuk ematen dizkio jendeari, akaso 2 urte hauetan zuek zabaldu duzuen mezuarekin kate horiek apurtzen joan dira apur bat, Txapelarri taberna batean Aldezarreko kalean egiteak jendeak beste begi batzuekin begiratzea eragiten du? Bai, nik uste azkenean Jimmy Jasek eta La Lola, eta holako gune batek ematen dizu apur bat intimitatearen hori, eta ere guke adibidez estaltzen ditugu kamarak, eta zein da grabatu, eta holakoak, orduan horrek ere ematen dizu segurtasun puntu bat. Eta ere, altzarela joan, en plan, nadie me conoce, eta hemen naiz eta Gasteizkoa izan, Gasteiz de toda la vida naiz, baina azken noa Jimmy Jasek eta inork ez nago ezagutzen, jartzen dut furbi ez dakit. Baina ikusi dugu adibidez, Txapelarri taberna naiz eta izan kutsiko taberna oso mitiko bat, eta jendea pasatzen den, ostiraleko kutsilleroak doaz hortik, eta jendeak derbende hasi da janzten, hori Txapelarrira joateko, eta ez dakit kalea ere, guk ere nahi genuen apur bat, atera Jimmy Jasetik zentzu honenean, Jimmy Jasek eman digu guztia, baina nahi genuen ere kalera atera. Barruko hori oso ondo dago, eta indementatea esan du behar da, eta segurtasunare bai, baina, ostras, ez gara martziano batzuk, atera gaitezen kalera, jendeak ikusi gaitzan garen moduan, eta ez dauka ezer negatiboa, ez dauka konnotazio negatiboa, eta guk egiten badugu zergatik ezin du beste batek egin. Horri buelta eman nik uste izan dela oso prozesu polita. Eta lotxak kendu, zein handi batean, eta zuk ikusten baduzu norbait egiten nahi duena, agian zuri ere ematen dizu aukera edo nahi egiteko, eskenik egingo dut ere bai, total, si a todo el mundo se la pela, orduan, sartzen zara bola horretan, eta politagoa da. 2025ko urtarrilean gaude, aipatu dugu, 2022an hasi zela harrika kolektiboa, ez dakit, bidea gozatu behar dela esaten da, helburua lortzea bezain garrantzitsua edo are garrantzitsua dela bideaz gozatzea, zuei entzun da, esan genezake uste dut, 2 gauzaekin zaudetela pozik, hau da, non zaudeten eta ona iristeko egin duzuen bideaz ere arro zaudetela. Bai, niretzako helburua baino gehiago helburuak zaila dira, eta azkenean helburua jartzen dituzunean gero zailtasuna dituzu helburuetara lortzeko, baina bidea marabila bada, eta azkenean bideak baditu oztopoak eta hostiak hartzen dituzu, baina ikasi duguna eta bizi izan ditugun gauza txarrak bai, baina horiek alde batera, horiek ez dute merezi, baina gauza onerekin gelditzen zara, eta gauza txarrekin ikastu zure bai, baina onak oso ona dira, eta orain pentsatzen ez, ari zinetera horren razitz egiten, iraganera begiratzen duzu, eta egin ditugun gauzak, bai kalean, Txapelarri aurrekoan, edo festivalean bertan. Eguntzi momentu batzu direna magikoak, festivalean egon zen performance bat, Shibari performance bat, gaueko 12etan edo izan zen ostiralean, eta bageunden igual 100 pertsona eserita, danak isilik adi begiratzen flipatzen, ez? Danak horan begiak zabalik eta horrelako momentu magikoak bizitzeak, merezi du, bideak merezi du. Beti. Eta aipatu dugu, jaialdien dinamikari utziko diozuela, Harrikada Festivalaren 3. ekitaldi hori ere eskuartean badarabiltzuela, horrela bestelako primiziaren bat aurreratu daiteke, horrela hemen 2. kafean botatzeko, harrikak aurrera begira dituen asmoen inguruan? Bai, noski. Oraindik ez da publikatu, baina martxoaren 14an harrikak 3 urte betetzen ditu.
3 urte Jimiasen lehenengo jaia egin genuenetik. Eta, bueno, guretzat data markatua da. Eta ari gara prestatzen, oraindik ez daukagu konfirmazio 100%, baina, bueno, izango da eventu polit bat, berezia. Eta plana da, badatoz, atzerritik badatoz artista handi batzuk seguruena, eta, bueno, hortxe ari gara, lortzen dugun. Premizio hori hortxe dago, martxoaren 14koa, eta udari begira, Harrikada Festivalaren 3. ekitaldi horren inguruan, zerbait aurreratu dezakezue, horrela aurreratu litekena, gu lotxarik ez daukago, gu galdetu egiten dugu, gero, baduzu edo, hori azuk ikusi. Hori sekretismo gehiagorekin dago kontua, zer oraindik ez dago, hori datak bota ditzakegu, uztailaren 19, 19 eta 20, eta bueno, lanean ari gara. Laster jarriko ditugu ja berriak gure sareetan, sarreren salmentarekin hasiko gara, eta hasiko gara lehenengo konfirmazioekin, baina bakizu nolako diren gauza hauek, agentziekin eta hori, gauzak guztiz itxita egon arte ezin da ezer esan, eta gainera zerbait esatea gero atzera botagarri izateko, nahiago itxaron. Zalantzari gabe hori hobea da, hanka sartzeko arriskurik ez dagoenean, orduan publikatu eta listo. Beraz, alde batetik martxoaren 14an, Harrika kolektiboak 3 urte beteko ditu, eta buelta horretan festa bat izango da. Uztailean, Harrikada Festivalaren 3. ekitaldi hori izango da, eta zuei inguruko informazio guztia, eta zuekin harremanetan jartzeko bideak, hortxe sare sozialen bidez ere, hortxe topatuko zaituztete. Galder Beramendi eta Uxio Alvarado Harrika kolektiboko kideak, mila esker, beste behin ere, bigarren kafera hurbiltzagatik, eta dauzkazuen itzorduen inguruan berriz ere laster izango dugu elkarren berri. Mila esker zuei, eta bai, gainera harreman honek jarrai dezala. Mila esker gurekin kontatzagatik, bai. Eskerrik asko. Segi ondo. Jarraitzeko alere lasai ez dugu luzaro iraungo zauriei ni askar igaro dut gaua gure eroriko irudiak aztertzen moduan etengabe mundua salbatuko dugu alagun mundutik aukera jada egina eta orain heldu eskutik gorroto dugun guztia eskura dago Iztiarentzat ezer ez da nahiko Ta zauriei mi askar igaro dut gaua gure eroriko Irudiak aztertzen moduan etengabe eta obsesio Batuketez gain zerbait ez dugu izan nahi Ez gaude nahi dugun tokian baina bada nahi dugun tokian
Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Eta iritsi dira goizeko 11, beraz gu bagoaz naiz irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera, Oñatz Aizpuru Lopezen eskutik. Egunon, Oñatz? Egunon bai lagunok, El Alaveseka Estela Ziru eta Etxalde Sindikatu duela gutxi egin dute agerraldia Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata propioa egikaritzeko bide ezberdinak jarri nahi dituzte martxan. Haietako bat parlamentuetan herri ekimen legegilea aurkeztea. Prekaritateari aurregin, langileen bizi baldintzak hobetu eta gizarte kohesioa eragiteko burujabetza ariketa direla iritzi diote elkarrekin egin duten aurkezpenean. Munduko beste dozen herritan bezala Hego Euskal Herriko lanbide arteko gutxieneko soldatak langile guztiei nahikoa den bizi maila bermatu nahi diela uste dute aipatu sindikatuek. Gasteizko eta Iruñeko parlamentuetan erregistratu dituzte herri ekimen legile bana dakizuenez, uste dute Espainiako gutxiengo soldata oso baxua dela Euskal Herriarentzat, bertako egitura sozioekonomikoari ez diola erantzuten. Eta zentzu horretan Hego Euskal Herriko antzeko egitura sozioekonomikoa duten Europako beste herrialde batzuekin alderaketak egin dituzte. Esaterako, Alemanian 2.000 euro pasatxokoa da gutxieneko soldata, Britainia Handian 2.230koa, edota Irlandan 2.130 amalaukoa. Gainera, Hendaiako langileen gutxieneko soldata 1.008 hori izatea eta Irungoena 1.300 ez iristea onartezintzat jo dute. Sindikatuek bi ekimen jarraituzte beraz martxan, bata bestearen osagarri, herri ekimen legegileak patronalarekiko presioa eragiten duela lanbide arteko akordio negoziatu dezan diote, bestela legezko araugintza etorriko litzatekelako eta lanbide arteko akordioa nolabait eskumena eskualdatzeari bidea ireki diezaiokela. Sinadura bilketa bera mobilizazio erraldoi bat izantea nahi dute sindikatuek, herri ekimen legilerako sinadura bilketa behar dutelako, eta etapa bakoitzean beste eragileen erantzunaren araberako mobilizazio berriak antolatuko dituzte. Patronalari eta instituzioei zuzendu zaie, aipatu sindikatuak konpromisoa har dezatela negoziatzeko modu eraikitzailean. Donald Trump hain zuzen etxe zurira itzuli ondorean, balen agindua sinatu ditu eta oso harro ere gainera mintzatu da zentzu horretan. Alderdi Demokratak azken hilabete hauetan sinaturiko zenbait lege atzera bota ditu derrepentean. Haietan daude migrazioari loturikoak, erabat itxistea muga eta kriminalizatzea nolabait, ekonomia alorrean Mexiko eta Kanadire esaterako ikaragarrizko mugak ezartzea, zerga arloan handik datozen produktuetan, edota gobernu federalaren erreforman atzera egitea. Esaterako, munduko osasun erakundetik ere atera eginda Ameriketako Estatu Batua, edo aldaketa klimatikoari lotuta Parisen izan zen akordio hura bertan bera utzi du, gogoratuko zarete, Parisen esaterako adostu zutela 1,5 gradu zentigradutik bera edo hori izatea topea behintzat datozen urteetan planetan gradu igoera horretan. Baina momentuz esan bezala, 80 gora orden idatzi ditu, erregistratu ditu eta onartu ditu Donald Trumpek eta haiek zentzu horretan doaz. Urrutiko etxea izan da gaurkoan gurean, bertatik bertara jarraitu duen kazetaria Estatu Batuetatik. Zut erakutsi duten nolako indarrez datozen, ez? Eta oso puztuta sentitzen da bai Trump eta bai bere mugimendua. Datu zehatz begiratuta hauteskundeetan irabazi zuten, ez da osatzen zerik, itzen hainbesteko aldeare izan, puntuta erdi edo uste dut, baina beraientzako sekulako izan zen, Trumpek inor baino beto zekien
zertzekoen jokoan, hau da, irabaziala galdu, beretzako den aldatzen zen, hau da, galtzea detzen epaiketak zeiztuen zai, eta kaso espetxea, eta irabazirenean, hori guztia bukatu zaio, eta gainera, antitasun horrekin sartu nahi zuen, ez igandean bertan garaipenaren ekitaldi bat antolatu zuen, oraindik presidente etzela, eta ikusi zen zetonotan zetorren, ez? Ikusi dute zetonotan datorren, eta ikusi beharko da beraz, aipatu ditugu zeintzutan sinatu dituen dekretu horrek, badirudi hori izango dela aurrerantzean, izango dena eta izango duguna horrek biztan da guri ere eragiten digulako. 11:05 minutu lagunok onaino kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatz, guk aurrera egingo dugu bertsoekin. Atzo kontatu nahi genizuen istorio bat, azkenean ez genuen kontatu eta gaur gaiari helduko diogu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zeruko aita barka itzatzupe katarien pausuak, Kantabriako deskalabruak dira delastimosuak. San Ferminak ez dira zezenak, inauteriak ez dira mozorroak, Donostiako aste nagusia ez dira su artifizialak, eta San Sebastian eguna, ez da, danborra da. Seiezu. Tira, badira, baina ez hori bakarrik, askoz gehiago ere badira. Festa guztietan egitarau mardula osatu ohi dute antolatzaile ofizial, zein ez ofizialek, eta gu gaurkoan duela 80 urteko San Sebastian egunera begira jarriko gara, danbor hotxak alde batera utzita. Diogu arbola berenkatua, orain argatik deitzen diogu arbola berenkatua. Izan ere, atzoko egunez duela 80 urte lehen bertso gudua ospatu zuten Donostian, egungo txapelketa nagusiaren aurrekaria. Ikusgelak honela kontatu zigun. 1935ean lehen aldiz bildu ziren Euskal Herri osoko bertsolariak txapelketa batean parte hartzeko. Bertsolaritzan iraultza handia ekarriko zuen horrek. Harremanetan jarri baitzituzten joera, estilo eta jatorri desberdinetako bertsolariak. Basarri, txirrita eta beste asko. Baina kolpetik eten behar izan zuten txapelketak abiatutako segida. Zergatik? Espainiako gerra zibilagatik lehenik eta frankismoaren debekuengatik ondoren. Ere ez nuen ikuste, 1000 urtean segitu duten fueru. Baina guazen aurrekariak aztertzera. Fernando Amezketarrak Azpeitian 1789an kantatutako bi bertso gorde badira ere, 1801 gertatu omen zen bertso saioetan mugarria izango zena. Bilabonan izan zen. 4.000 ikusle bildu ziren herriko plazan, Zabala eta Txabalategiren bertso gudua ikusteko. Bosna ontza urre jokatu zituzten bertsolariek. Txabalategik Aizarna Zabalgo sakristaua eraman zuen epaile gisa, Zabalak Fernando Bengoetxea, Fernando Amezketarra, herrikidea eta Bilabonako alkateak Jose Mendizabal Apaiza izendatu zuen, boz erabakitzaile. Orduko saioetatik salbatutako bertsoak 8 eta 9 txikiak dira batez ere. Eta entzun bitxikeri hau, 2 oholtza ezartzen ziren. Plaza edo eremu zabaletan eszenatoki bakoitzak aurkari bana hartzezan. Esaten zuten gu gaituko orain Espainiako nagusi. Esaten zuten gu gaituko orain Espainiako nagusi. 19. mendeko lehen 40 urtean nagusi izan ziren horrelako bertso guduak 18. mendeko barkatu. Baina herrietako agintarien artean bertsoekiko bi jarrera azaldu zituzten. Gipuzkoako herri batzuek bertso guduak antolatu zituzten, eta beste batzuek bertso saioak ihunez eta zigorrez astindu. San beharra dago orduko egoera oso aldakorra zela Euskal Herri osoan zehar. Fernando Amezketarra, Zabala, Txabalategi eta Izuela izan ziren orduko bertsolari ezagunenak, eta hau aprotxatuko dugu Fernando Amezketarraren marrazki bizidunetako sintonia entzuteko, ze ederra benetan. Hilda bezala lotan nengoen eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat izan adin alaigarri.
Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazkik. Egia baizik ez dut esango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren zorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu pizkorrena, ate guzti. Baina noski bertsolaritzak gizartari erabat lotuta dagoen fenomenoa izaki, karlistadek eragina izan zuten bertsolariengan ere. Aldarrikapenek gora egin zuten, baina jendeak ez zuen dibertitzeko astirik. Beraz, aldarriak zabaltzeko zertzen eraginkorrena? Bertso beraren kopiak eta kopiak egitea, hau da, bertso paperak. Pagatzen zuen soldadu joan zenbait pobre, lege hori jarri ez bazan ere arlotiaren zatobe. Atzenerako estrangerua egin zen Hori bai, orduko bertsolari eskolatu gabeek etzekiten idazten eta senide lagun edo ezagun baten premia izaten zuten buruan sortutako bertsoak paperera eramateko. Zenbat aldatu diren gauzak. Pentsa, 18. mendeko bertsolari asko horrela definitzen ditu bertsozale elkarteak. Garai hartako bertsolaria eskolatu gabea da. Ez du inolako ikasketarik. Irakurtzea, idaztea bezain arrotza egiten zaio. Baserri girokoak dira, ezagutzen direnak. Herri hizkeraz mintzo direnak, herrikide eta aiden soiltasunaz ari direnak. Biziginanak lotu ginduzten katian. Orduan eskolatu gabeak eta orain, adibide bat jartzarren, Gipuzkoako txapeldun den Alaia Martinek, unibertsitateko ikasketak egin zituen Bilbon eta Argentinan. Ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua da eta zinemagintzan espezializatua. Gora gure txapelduna. Tu ditzagun lagunak, bizitzaren templu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku mendeko hitza bilakatu, den ontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskortain prefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. Harrita ondorenian, beste 20 bat urtian, zenbait amaren seme honradu, Kuban sartu zen lurpian. Guraso askok negar egindu, ura saldu zen artian, gehienak lutoz jantzi gina den. Baina itzul gaitezen bertso paperetara. Egoera historikoa medio, bertso paperek loraldi ederrean jarraitu zuten, tartean, Txerrita eta Peio Mariotaino bertsolari esker. Ta orduan, zer gertatu zen bat-bateko bertsoekin? Lore jokoi esker gora egin zutela berriz. Joko hauek ahozko literatura eta poesia bultzatzeko sortutako lehiaketak ziren. Lehena, Okzitaniako Tolosan egin omen zuten 1324ean. Poesia probentzala suspertzeko. Mende batzuk beranduago, Antoine Dabadi zientzialari eta filantropoak Euskal Herrira ekarri zituen. Urruñara hain zuzen. 1851 sortu eta mende erdiz bat-bateko bertsolaritzaren gotorleku izan ziren. Zori gaiztuan sartu ziraden oiek orteko. Baina tira noizean behineko lore joko ez gain, bat-bateko bertsolaritzaren ohiko adieraztokia, sagardotegiak, tabernak eta ostatuak izan ziren. Baina moixkorretik eta hori gainetik kentzeko, hainbat bertsolarik pentsatu zuten zerbait egin behartzela bertsoa taberna zulotik ateratzeko. Hortan ere ez dakit nola portatuak dian.
Hortaz, errealitatea moldatu nahian, Jose Aristimuño Aitzol, Manuel Lekuona, Juan Jose Makazaga, Basarri, eta beste zanbaitek piztutako mugimenduaren lehen fruitua, Euskal Herriko Bertsolari Txapelketaren lehen edizioa edo izan zen, esan dugun bezala, atzoko egunez ospatutakoa Donostian. Konbenioko papera, Euskaldunak zer derecho duen, hortik kontuak atera. Mila zortzireun hirurogeita zortzigarrengo urtian, urriko hilako geita zortzi zituen egun batian. Garai horretan gure fueruak sartu zituzten lurpian, errespetua guardat. Baina nolako izan zen egun ura, puntako 20 bertsolari lehiatu ziren Donostiako Kursal Zarreko Poxpolin aretoa leporaino beteta zegoela, eta holtzan bertsolaritzaren bi eredu, taberna giroan sortutakoen bertsomolde zirikatzailea, eta bestetik, garaiko balioekin bat egiten zuen kantaera zuzentzaleago bat bestetik. Antxe azaldu zen Txirrita, Kepa Matxainek horrela irudikatzen zuen behintzat, duela urte batzuk idatzitako erreportajean. Komentatu omen zioten Txirritari nola Aitzol eta konpainia aritu ziren herri-zerri bertsolariak probatzen. Oso serio gainera, zu bai, zu ez, zu bai, zu ez, zu bai, baina noski, ez omen ziren ausartu Txirrita alako trantze batzetik pasaraztea. Zerdurako Txirrita gaixoa, 75 urte betetzer zegoen, 140 kilo soinean, hankak izorratuta, hortzik ere ez omen zuen. Oso ezgera iristen baino. Ta antxe ziren, saiburu, Txirritaren lehengusua zena, txapel, alkain, lexo eta tegiri txiki, behin baino gehiagotan Txirritaren kantukide izan dakoak, antxe zegoen Etxeberria eta antxe zegoen Sorozabal Donostiarra, Peio Zabal eta Errentierreara, baita haren anaia Joan ere, Bizkai aldetik ere etorritako pare bat bazeuden, Utarre eta Abarrategi besamotza deitzen ziotena, Laburditik Matxin eta Nafarroatik Panpale, eta antxe baita ere Basarri deitzen zioten 21 urteko gazte zarauztarra Korbata dotorearekin. Eman zizkaten eskuak, oien barrendik irtetzen. Hau ere asko aldatu da, baina orduko epai irizpideak hauexek omen ziren. Oso txarrari 0. Txar xamarrari 5. On xamarrari 10, onari 15, eta oso onari 20. Epaileak hauexek ziren Toribio Altzaga, Jose Olaizola, Manuel Lekuona, Joseba Zubimendi, Txomino Lano, eta oiren guztien buru, Aitzol. Eta hasi ziren kantuan, eta hasi zen Txirrita ere. 80 urte gainean ditut, nago hanketako minez. Donostiara etorria naiz, erren handia eginez. Bi bastoirekin txit larri nabil, pausorik eman ezinez. Euskara ia aztu zaiteta, erderarikan jakinez, maixu batekin eskolan laster, hasi behar det latinez. Salbatzeko asmuan dabil, sotan abeltza jantzia. Bildurrik gabe joateko dio, badata gomenentzia. Mutil gaztian gatikan ere, zerbait esan du fraileak. Usteko dio garaitxarreko. Eta ez dakigu Gorbatak lagundu zuen ala ez, baina 1935ko txapelketa hartan, bertsolaritzaren profesionalizazioak irabazi zuen Basarriarekin batera. Eta bestelako bertsolaritzak lehen aipatu dugun, tabernetan, sagardotegietan, ondutako bertsolaritzak, hau da, Txirritak 5. postu soil bat onartu behar izan zuen. Urte betera aldiz, Txirritak Euskal Herriko txapela jantzi zuen, epaietako batek uztapidek argi eta garbi merezi zuela azaldu zion arren Manuel Olaizolari. Txirrita hiltzear zegoen. Baina 1937an txapelketarik izan balitz berak irabaziko zuken. Baldin eta Basarrik berriz gai jartzaile lana egin izan balu eta Frankok bertsolaritza ilunpera bultzatu izan ez balu.
Zoritxarrez, gerra zibila piztu zen, txirrita hil eta gutxira. Ondo erreparatzeko Misio santu ontako hitzak ondo gogoan hartzeko Munduan ongi portatu eta gero zeruan sartzeko Emakumiak ere gaixuak ez daude denak justuak Ez dul batzuak aditu ditut neharrarekin nastuak Malkuak bera deizkiotela gurutzeturik eskuak Ez ikaratu barkatuko du gure jangoiko prestua. Ministro hoiek izandu dira predikadore sotilak. Lenda biziko gizonengatik izugarrizko batallak. Gero aboan hartu dituzte neskatxak eta mutilak. Azkenerako astindu ziran atxuen patar botilak. Bertso horiek ez dira izan goizuetarren kaltian. Lehenain nima ez dago orain diabruaren katia. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, ba prest gaude. Igo pertsiana, naiz irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaleko 6etan. Ezin igari egin itxaso hauetan, ta eskua gora. Ez dute zer egin danoa inora, Azken egun hauetan birala eginda duela egun gutxi estrenatu zen Infiltrats izeneko erreportajea. Honek polizia infiltrazioko operazioen patroiak, inpaktuak eta akatsak azaltzen ditu. Kataluniako 3K telebista publikoko 30 minuts saioan emititu zen 3 urte iraunduen kazetaritza investigazio baten emaitza da. I ha estat actuant com a agent secret al Hernández, Ramón Martínez Hernández. Falsa de Marc Hernández Pont. Atenció. La persona que per mi era el puntal incondicional no era la persona que deia i era un agent del Cos Nacional de Policia. El tema és que aquests que has pillat són el 2% o el 60% de tots els que estan infiltrats. Tú cuando eres un agente infiltrado, tu vida ya es otra y te tienes que mimetizar, además lo eres 24 horas. Arran de la participació a l'Horta, tindre accés a moltíssima informació que la policia i l'Estat no tindria per què tindre, no? Considerem que la infiltració al moviment per l'habitatge era un objectiu en si, però sobretot també un mitjà per entrar en organitzacions de l'esquerra independentista en el seu cas. Ordubeteko iraupenarekin ikusentzunezko erreportajeak polizien modus operandiaren eta patroi komunei buruzko xehetasunak ematen ditu. Eta aldi berean, mota horretako operazioen mugei buruzko eztabaida zabaldu du. Gainera, lehen aldiz, infiltratutako poliziek egindako eta haiek aurkitzeko funtseskoak izan ziren akats batzuk ezagutzera ere eman dira bertan. Biktimekin hitz egin dute eta hainbat testigantza jaso dituzte.
Jo vaig conèixer el Dani a l'octubre del 2020 a la Cinètica. És un cinema ocupat a Sant Andreu, a Barcelona. Vam començar a quedar, ens vam començar a liar... 2020an ezagutu nuen Daniel Hernández, Cinetikan, okupatutako Barcelonako zineareto batean. Però sí que sabia molt què dir i on dir-ho i a qui dir-ho. I a nivell estètic també va anar canviant. Elkarrekin ateratzen hasi ginen, ez zeukan oso diskurtso sakona, baina bazekien zer esan, non esan eta zein esan. Estetika ere aldatzen joan zen. Que ell m'estimava molt i que jo no a ell. Jo considero que a mi m'ha violat l'Estat. Azkenean harremana eten egin zen, berak esaten zuen, berak maiten induela eta nik ez nuela berak maiten induen beste maite, nik ez nuela inbeste estimatzen, azken finean nik kontsideratzen dut estatuak bortxatu egin hauela. Erreportajeak azaltzen duenez, 2008ko hasieran, 2019ko udazkenean prozesuaren epaiaren aurkako egindako mobilizazioaren ondoren, segurtasunarengatik gutxienez, Polizia Nazionaleko 4 agente Kataluniako eta Valentziako herri mugimenduetan infiltratu ziren. Nortasun faltsuekin Maria Perillo Gironan infiltratu zen, Ramon Martínez Valentzian eta Daniel Hernández eta Marc Hernández Bartzelonan. Laurak Abilako Polizia Eskolaren 33. promozioko kideak dira, eta Polizia Nazionalaren inteligentzia zerbitzupean jardun zuten, informazio komisaria nagusiaren agindupean. Beraien funtzioak ordena eta segurtasun publikorako informazioa biltzea, jasotzea eta tratatzea dira. Instalazioak poliziagune handi batean daude Madrilgo Canillas auzoan. Jarduera guztiak sekretu ofizialen legepean daude. Operazio hauen esparruan, infiltratuak unibertsitatean matrikulatzen dira eta plaza publikoak betetzen dituzte. Sabotaje ekintzen buru dira. Abokaturen batekin elkartu eta infiltrazio baten defentsa estrategiak definitzen dituzte. 4 infiltratu hauetatik 3 unibertsitatearen bidez sartu ziren mugimendu eta kolektiboetan. Pixkanaka, pertsonaz pertsona eta militantez militante muturra soartzen joan eta harreman sakonagoak egiten hasi ziren. Kasu batzuetan harreman sexoafektiboak izan dituzte, bikotekide figura ere hartuz. Biktimetako emakume batek argia itzalita lekukotza gogor bat eman du gainera. El miedo y el ansia, el verbo que late escondido pintando quimeras debajo de mi cama. Escucha la calma. Entzun dugun bezalaxe, bortxatua izan delaren sentimendua duela azaldu du. Eta orain errepikatu daitekeelaren sentsazioarengatik ezin duela militante bizitza egin. Ez dela manifestazio ez da bileretara bertaratzen beldurrarengatik. Bizitza, pertsonal, politiko eta intimoa bortxatu diote. Argien giltzak, gaurko bake izpiak, hasen ere bila. Markek ezker independistarekin lotzea lortu zuen unibertsitatearen bidez, eta baita Bartzelonako auzo gotikoko etxe bizitzarako eskubidearen aldeko kolektibo batean parte hartzeari esker ere. Valentzian aldiz, Ramonek sabotaje ekintzak idatzen ditu. Rol hori Maria Josep Martínez Alerta Solidarioko abokatuari esker da, legitimatzeko eta inolako susmorik ez sortzeko modu bat ematen baitio. Bakardadeak tapa bersareak, horrek ematen didana ezteak, leku ezberdinetara, Dani, Bartzelonako hainbat proiektu politikotako emakumeekin harreman zen, eta harreman horiek gainjartzen zituen infiltrazio metodo gisa Laia Serra abokatuaren arabera. Bestalde, Gironan, Mariak harreman luzea du Oskar Campos Gironako militantearekin, harentzat bere bizitzako babes inkondizional bilakatuz. Izan ere, Maria I.T. Espainiako Polizia Nazionaleko agentea 2019ko promozioko 4. espioia izan zen, eta hoi hartzun mediatiko handiena izan duen kasuetako bat ere izan da. Azken egunetan birala eginda Oskarrek Mariari bere sekretua eskurritu zuen momentuan eginiko bideodeiaren klipa sareetan hauxe duzue.
La persona que per mi era el puntal incondicional no era la persona que deia, sinó que realment es deia Maria Isart Torres i era un agent del Cos Nacional de Policia. Xavorri, saps que no et perdonaria jo mai de la vida? A què? Que et diguessis Maria Isart Torres. T'hem pillat. Ja. Bé, sóc de la mateixa... Però m'hauria de tots els altres, vale? Te pot dir una cosa? Digues. És que sé que sempre ho he dit, sona hipòcrita o el que sigui, que tu m'has conegut allò de veres. És a dir, t'ho juro, només t'he ocultat que he estudiat criminologia i que soc policia. Escolta'm una cosa, tu estàs segur, la teva família està segur, tot el teu entorn està segur, no he dit absolutament res, i tu precisament t'he ajudat, però vamos, per què? De puta madre. Òscar, joc, citat, és que t'he beneficiat més que perjudicat, i això perquè memòria ara mateix. Per què me segueixen? Òscar, hi ha infiltrats a tot Espanya, ho entens? A tot Espanya, Salamanca, Màlaga, Granada. És que vols associar tot independentisme? No és vera. No és vera. Deixa de pensar en la puta política. No vulguis fer bombo d'això perquè les famílies se destrossen. No em parlis de destrossar famílies perquè tu ja l'has destrossada. Que no t'he dorat de veure. Bideodei horretan Oskarrek gogoratzen du nola Mariak behin esan zion ea baote zegoen barkatuko ez liokeen edo zer. Eta bideodeia egiten duenean Oskarrek esaten dio badago gauza bat sekula barkatuko ez nizukena. Eta orduan polizia honek esaten dio bai, maitia esaiazu zer den. Eta Oskarrek esaten dio nizuke inoiz barkatuko zure izena Maria Isart izatea eta Espainiako Polizia Nazionaleko agentea izatea. Momentu hartan, infiltratuak polizi honek Mariak etzekien grabatu izaten ari zela. Erreakzioikoa bideodeia moztu eta deseagertza izango litzake, baina hori egin ordez hitz egiten jarraitzen du eta elkarrizketa luze bat dute biek entzun duguna, zatitxo batzen bertan, Mariako orduan konturatzen da, deskubritu dutela, egia atera dela, eta esan bezala, deia moztu ordez, esaten dio bere bikotekideari, edo ordura arte behintzat bikotekide izan denari lasai egoteko, seguru dagoela, bere familia seguru dagoela, bere lagunak seguru dagoela, gertatu balin bada zerbait izan dela, gainera, onuragarria izan dela, Mariak bere bizitza doble hau egitea, polizia infiltratu bat izatea, eta orduan ez diola kalterik eragin Oskarri. Guztiz kontrakoa. Onuragarria izan dela. Oskarrek ez du sinisten entzuten ari dena, eta halako batean galditzen dio, baina zergatik jarraitzen nauzu, zergatik infiltratu zara mugimendu honetan, zergatik ibili zara nire atzetik. Eta Mariak oharkabean onartzen du Espainiar estatu osoan zehar daudela polizia infiltratuak. Salamankan, Malagan, Kordoban. Bere burua defendatzeko ere Oskarretaz ez duela ezer esan azaltzen dio tono arrodotz batean. Harremana sakona zen, Oskarrek Mariaren familiaren etxea bisitatu zuen establezimientos de Palma auzoan. Ama alabek biek gezurra esan zioten, infiltratuaren bizitza laboralari buruz. Mariaren amak telefono bidezko harreman estua ezarri zuen espiatuarekin eta haren inguruarekin Gironan, eta une intimoak partekatu zituenarekin. Izan ere, Maria izan zen bere familia aurkezu zuen bakarra, eta oraindik ez dakite zergatik egin zuen. Bere ekintza izan zen edo nagusien aginduak jarraitzen ari ote zen. Bartzelonan Mark Hernandezen kasuan, Ixa sare sozialean Judith González militante gazteak bideo bat publikatu du beraien kasua azaltzen. 2 urtez militantzia politikoa elkarrekin egin ondoren, Polizia Nazionala zela jakin zuten. Bere hitzetan, estatuak edozein violentzia mota erabiliko du militantzia politikoa oztopatzeko. Ni per les meves companyes ni per mi va ser fàcil conèixer la veritable identitat del nostre company de militància, Marc Hernández Pont. El que es feia dir Marc era en realitat l'Ignacio José Enseñat Guerra, agent infiltrat de la Policia Nacional. Ahir es va estrenar el reportatge de la Directa sobre les infiltracions policials del 30 minuts de TV3. I és que saber que el teu company, amic, confident, no és qui diu ser, no és fàcil.
Saber que aquella persona amb la que has estat compartint confiança personal i política t'ha manipulat i enganyat no és fàcil. Però ens va passar a nosaltres com els hi ha passat a moltes altres a Barcelona, a Girona, a València i a Madrid. Fets que reiteren l'obvietat. Aquestes pràctiques han passat i continuaran passant. Tot el viscut em va portar moltes reflexions. I és que aquesta és la lògica dels estats capitalistes. Sembrar la misèria entre la classe treballadora i reprimir la seva possible organització. Madrilen 2024ko irailean oihartzun handia izan zuen beste infiltrazio kasu bat ere ateratzen argitara, Marta La Estupa deiturikoa. 1985ko promozioan graduatua, 2 hamarkada baino gehiago egon da mugimendu sozialetan infiltratuta. El Salto komunikabideak ziurtatu ahal izan zuenez, ezkutuko ibilbide luzea egin du Martak Madrilgo hainbat espazio politikotan. Autogestionatutako esperientziatetik hasi, adibidez, El Laboratorio Gizarte Zentroan, Grapoko eta PSEko presoei laguntzeko kolektiboetaraino, baita kolektibo euskaldunetan ere. Koordinadora antifasistatik eta presioaren aurkako hainbat gunetik ere igaro da. Irakurtzeitu taberna parian, ez dakit inoiz poliki juten, azintzi faltao barruko zuten. Ibilbide luze hori izan da ere haren presentzia etzen oharkabean pasatu, arekin espazioa partekatu zuten pertsona batzuentzat. Parte hartu zuen azken kolektiboan, errepresioaren aurkako amen kolektiboan, alde egitea erabaki zuen, polizia zela susmatzeko adina zantzu izan zutenean bere kidek. Ahots gehiegi datoz kanpotik, haien oihartzunak nere barrutik, bide berriak alezarretatik, zaran aurrian aurpegiak. Pandemia aurreko 2020ko martxoaren 8an, pandemia beteko 2020ko martxoaren 8an eginiko manifestazioaren ondoren, kontaktu fidagarri batek Marta argazki batean ikusi ostean kolektiboari polizia zela santzien. Pandemia erdi-erdian ezin zuten mugikorretik hitz egin, pentsatzen zutelako agian pintxatuta egongo zirela mugikorrek. Horregatik erabaki zuten trampa txiki bat edo froga txiki bat egitea. Bere bizitza, Martaren bizitza laborala kontrastatu nahi izan zuten. Horretarako, taldetik, represioaren aurkako amen talde hontatik agian kotizazioa gaizki egin zietela jarri zuten eta abokatu bat hori konpontzeko laguntzera eskaini omentzela. Kide denek partekatu behar zutela haien bizitza laborala, baina Martak ez zuen partekatu. Bere azalpenetan laguntzuen abokatu batekin topo egin omen zuen kalean eta dena ondo zegoela esan omentzion. Orduan jakintzuten dena, 20 urte baino gehiago egonda etzen norbait izaten. Ama banandu baten fatxada egiten zuen, bere konpromiso politiko etengabea erakusten zuen. Aranjuezetik Madrilera bidaia ugari egiten zituen, baina gainontzeko kidek susmoak zituzten horren antzean infiltratutako polizia agente bat zegoela. Etzen, inesteko platera erraza izan espazio horretako beste lagunentzat, guztira 7 urte baino gehiago egon baitzen kolektibo horretan militatzen. Orain zer geratzen da, jada ez daukat gogoan nola, hasi zen guzti hau nola, entzuten diren orainek tiro hotxak mendietan, itxasaldeko ekaitza desegindako ametxak. Zer geratzen da orain, zer geratzen da orain. Erreportajea azken urteetako kazetaritza ikerketen emaitza da. 4 kasuak Gema García Fábrega, Jesus Rodríguez Sellés, Esther Fayos, Irene Molina, David Bou eta Marc Iglesias Kolomerrek osatutako ikerketa talde baten lanari esker aurkitu ziren. Talde honen lan iraunkor, zehatz eta konprometituak ahalbidetu du filma. Tira eta gurean zer, etan egindako azken infiltrazio kasu ezagunenak Jose Antonio Anido Martínez eta Elena Tejeda Berradre izan ziren, bat Guardia Zibila eta bestea Polizia Nazionala urren azurren.
Anido Martinez Estrasburgoan bizi zen galiziar bat izan zen. 1989tik Baionako inguru abertzaleetan infiltratu zena. 1985ean etaren agiri batek jakin zuen bere gurasoen etxean ateratako argazki batek, militar gisa agertzen zela argazki horretan, bere jatorria argitzen zuela. Bere nortasuna eraldatua izan zen eta agenteak Antonio Cabana Romar izena hartu zuen. Espainiak Kolonbian duen enbaixadara bidali zuten. 1988an atentatu bat izan zuen Bogotan. Bertan, bere laguna hil eta bera zauritu egin zuten. Elena Tejadaldiz 7 urtez infiltratu zuten komunikabide abertzaleetan 1982an. Urte betez bizi izan zen Donostian poliziak atxilotu zituen komando bateko kideekin. Logroñoko bizilaguna Donostiara joan zen bizitzera eta etarentzat azpiegitura eskaini zuen. Infiltrazioaren ondorioz atxilotuen beste kide batzuek ihes egin zuten, besteak beste Jose Luis Gerestak. Handik gutxira hil zen inguruabar arraroetan. Admiro com fa un pioner quan troba terra estranya, la marca d'una arrítmia al pols d'un batet. He comptat els bits que fa una vida entre les mans per poder-ho entendre, per poder-ho mesurar. Entre carn i os tens una intempèrie dins del cos on jo vull dormir. I sé que em pots abrigar, i sé que puc abrigar. La projecció d'un pensament creuant valls i muntanyes, de l'atracció dels cossos a Newton en vers. Vull creuar la línia com qui llepa grans de sal, l'ojalà del Sílvia fent-se niu dins del... Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amaikagarrenez beltzez jantzi da baztan, eta horrela egongo da aste osoan zehar. Horrela esan da badirudi zerbait txarra gertatu dela, baina justu kontrakoa da, arrazoia. Atzotik hasita, hilbeltza, Euskal Nobela Beltzaren astea abian da, eta igandera bitartean, genero horren zaleen erdigune eta topagune izango da bailara. Alberto Atxa Matxain, hilbeltzaren antolakuntza taldeko kidea da, eta bigarren kafera gonbidatu dugu, atzo hasi eta igandera bitartean, hilbeltzak emango duenaren inguruan aritzeko. Egunon eta ongi etorri, Alberto? Egunon zuei, bai. Zer moduz gara? Bueno, ongi, hemen
giro pixkat beltzarekin, baina bestela, ondo. Ondo, Alberto, pentsatzen dut, askotan esaten da, zerbait antolatzeak lan handia ematen duela, eta behin antolatutako hori, gauzatzen hasten denean, antolakuntzako kidek lasaitasun hartzen dutela, zuen kasuan ez dakit, behin hilbeltza martxan jarrita lasaitasunerako tarterik izaten da, edo izaten duzuen nahikoa lan aste guztiko ekintza prestatzen? Inundik nire, lasaitzeko bape azteri gabe ibiltzen gara, antolatzeaz aparte gu geu ere arduratzen gera hainbeste gauzetaz, aurkezpenetaz, ekitaldien aurkezpenetaz, gero hastian pare bat 3 aldiz bazkaria ere eruan inbarri izaten dugu, eta gero jendearekin egon, azkenengo momentuko gauzak beti zer gertatzen dela, edo falta dela, edo eruan berdala, edo ekarri berdala, hortze hoten geran, buru belarri azte osua gelditu gabe, hala da. Beraz esan genezak ez zuek... Lasaitasuna gero hartzen dugu. Ja, danak itzen delarik, ja, bordun bai hartzen dugu lasaitasuna. Hori, urtarrila bukaera aldera edo, hartuko duzu, arnaz apur bat, ezta? Bueno, 26an datorren igandien akitzen da, astelenian 27an, ja, geratuko gara, lasai. Ederkia, Alberto. Atzo hasi zen, aipatu dugun bezala hilbeltza, eta lehenengo egun horretan, hilbeltza bekaren lan irabazlea, den aurkezpena izan zen duten, duela 2 urte, Joxan Oiz Arrutik irabazi zuen beka, eta atzo 10 liburuaren aurkezpena izan zen duten. Zer moduz joan zen? Primeran, ja 7. beka da aurkeztu genuen atzo, ja badire batzuk sortu direla gure laguntzarekin, eta primeran Joxan Oizekin, pixkat liburua mamitu genuen, eta Donostiko milaka historia jakin genitun, ondo jantzita etorri izan, eta gustora pasa genuen, bai. Eta behin Joxanen aurkezpen horren ostean, Alberto, jarriko gara pixkanaka, asteak emango duena aletzen, eta bihar, esate baterako, Anizko elkartean, arratsaldeko 7etan, asteazkenarekin, Barlak komisarioaren abenturak eta desbenturen inguruko solasaldia izango duzue. Hala da, Idoia Santa Mariaren eskutik, Friedrich Durremat idazlearen epailea eta borreroaren liburuaren inguruan, hor agertzen da pertsonai hori, Barlatz komisarioa, eta horren inguruan ez dakigu, zer kontatuko digun Idoia Santa Mariak, baina danagia irrikan gaude, bihar abertze gertatzen den, Anizko elkartian. Alberto, ikusten dugu, hilbeltza Euskal Novela Beltzaren astea izaki ere, Euskal Herritik kanpoko pertsonaiak, liburuetan agertzen diren pertsonaiak ere lantzen dituzuela, hoien inguruan ere aritzen zaretela, beraz, ez dakit prestaketa horretan eztabaida asko izaten duzu ze edukiren inguruan aritu, edo saioetan parte hartu eta saioen ardura izango duten pertsonen esku uzten duzu saietako eduki antolatzea. Euskal Novela Beltza esaterakoan ez gera bakarrikan sormenari buruz aritzen, ez? Itzulpenak ere, beste hizkuntzetatik euskara itzulpenak ere, guri baliatzen dugu, ez? Beka bera ere joaten da txandakatzen, urte batian esaten da sormena eta horrengo urtean itzulpena, pentsatzen dugu importantia dela ere, itzulpen multzo bat eukitzia euskeraz, kanpuko idazleena, ez? Eta kasu honetan adibidez, Barlatz komisarioarena, Idoia Santa Maria berak itzulizun liburua, eta orduan interesgarri euritu zitzaigun, bere ikuspegia eta jakitia, liburu honen inguruan, eta horrela, orduan guk ekitaldiak eta antolatzerakoan, joaten gara pixkat ikusten, ze eskintzen digun inguruak, bai, sormenaren aldetikan, baina baita ere itzulpen aldetikan. Biak interesgarriak uritzen zaizkigu, eta biak sormena, itzulpen bat ere badu sormenetik ere, bai.
Orduan, interesgarria ebitzen zaigu. Eta Alberto, horrela, gure artean, hola, jende gutxik entzuten gaituela aprobetxatuz, antolakuntza taldean, egitaraua antolatzerako eta osatzerako orduan, eztabaida asko izaten duzu, esan nik hau jarriko nuke, nik beste hau ere ekarriko nuke, nik honiekin ere hitz egingo nuke, horre nolako izaten da egitaraua antolatzeko prozesu hori antolakuntza taldean? Ez da hola gilegi izaten, talde guztietan bezala badago jende bat, gauza batzuetaz arduratzen dana, beste batzuk beste bezetaz, eta orduan, saioak eta aukeratzerakoan, badire bizpairu, hortaz arduratzen direnak, behiek joaten dire ikusten urtean zehar, ze sortu den, edo ze gai azaldu dirane batian edo bestian, eta gero baditugu bi aholkulari ezinbestekuak Iruñan, Jon Alonso eta Patxi Larrion, eta hoiek ere asko laguntzen digute, ze behiek kontaktu asko eta badituzte. Orduan, bata bestiarekin egizateko ez dugu arazo hondirik eukitzen, ez gaiak eta zaioak antolatzerakoan, ez da ere, gure artean, ez? Lasai hartzen dugu. Egi esateko talde bat oso ondo konpontzen gerana gara, eta bakoitzak bere ardurak hartzen ditu, eta primeran, horrela. Ondo moldatzen bazaret eta bakoitzak bere ardurak hartzen baditu, Alberto, horrek gaur egun urrea balio du, beraz, eutxi horri. Esan dugu, bihar mai inguru hori, solasaldi hori izango dela Idoia Santa Mariarekin, eta hurrengo ekitaldia ostiralean izango da, Iruritako gizarte bilgunean, hau ere arratsaldeko 7:00, eta bertan argitzen dokumentala eskainiko duzu, Alberto? Hori da. Beti ere ostiralea zinema beltzari ematen diogu pixka bat arreta, eta horren inguruan gai desberdina joan gera jorratzen urtetik urtera, eta pelikula mota desberdinak, ez, beti ere pixka aldatzearren, eta beti ere gainera pixka bat ez, euskeraz zinema beltzik zaila da aurkitzia, ez, gaur egun, eta orduan, alegintzen gera, era batera edo bestera, horren inguruan zeo zer egiten, eta urten dokumental bat ekarriko dugu, interesgarria iruditu zitzaigun, altsasu, Sakana inguruan, ez, egin zen dokumental bat argitzen, izenekua, pixkaote torturari buruz, eta hori bakizu novela beltzak beti gai sozialak eta lantzen ditula, bere oinarrian bentsat beti ere, gizartea eta gai sozialak beti hortze dare, ez? Txertatuta espada oso agirian atzekaldian, ez? Eta orduan, guretzako balio du gai sozialak lantzen duen ia edo zer gauza, ez edo zer gauza, benetan, baina bai urreratzen dana horretara balio zaigu, eta torturarena neko gai beltza iruditu zitzaigun. Orduan, Sakanan egindako dokumental hau interesgarria iruditu zitzaigun argitara ematia, eta hori aukeratu genuen datorren ostiralerako. Hori ostiralean, esan bezala, Iruritako gizarte bilgunean, arratsaldeko 7:00, eta jada asteburuan bete-betean sartuta, Alberto, larun bat goizean, Elizondoko Arizkunenea kulturretxean, goizeko 11:00, mai inguru bat antolatu duzue, Isabel Jaurena izango da gidaria, eta Edurne Elizondo eta Mikel Elortzak parte hartuko dute. Alberto, niri izenburuak, mai inguruaren izenburuak, arreta deitu dit, nola sortu kriminal bat, nahi gabe. Kontai duzu. Egia esateko hori guk ere ez dakigu, mai inguru honetan, zuk aipatu dituzu hiruien artean, behien artean, hartu zuten gaia, eta gai hori nundik nora eraman, behien artean dakite. Guk ara joan arte, eta mai inguruaren aurrian egon arte, ez dugu jakingo zertaz zolaztu behar duten, edo zer daukaten buruan, baino denon ahotan, oaintxe bertan,
laizterre epai bat izango da, hemen arostegiaren afera horren edekin, detenitutako batzuekin, ez, gazte batzuk eta ezain gazteak ere bai, ez, proiektu horren kontra, ekintza bat egiteagatikan, kriminal bezala epaitu behar dituzte, terrorista bezala. Orduan, ez dakigu hori aipatuko den, edo ez, niarin ez bakarrikan zure galderari erantzuten, hori, kriminalak sortzen dira, beraiek nahi gabe baita ere. Orduan, gai hori, arraz interesgarria iruditzen zaigu, ez dakiguna da, gero beraiek nondikan bideratuko duten, baino pentsatzen dugu hortikan ere joko dutela. Zuek aipatu bezala, hortxe izango da, otsailaren 3-tik 7 epaiketa hori, eta fiskalak 56.000 euroko isuna eta 20 urteko kartzela zigorrak eskatuak ditu auziperatuentzat. Hori goizpartean izan... Eta gainera, baina ez hori bakari, leheno aipatu detena, terrorista moduan epaitu nahi dut, eta hori da garabena. Zalantzarik gabe. Hori goizparteko mahai inguruak ikusiko dugu, zer ematen duen, izena bintzat izenburua esan dugu, nolabait ere gantxoa duen hoietakoa dela. Ondoren bazkaria izango da Alberto Erratzun, bertarako txartelak ere hilbeltza baztaneun @gmail.com elbidean eskatu daitezke, eta arratsalde parterako lehendabizi liburu aurkezpen bat, eta ondoren ilunabarrean ilargipeko enigmak susmagarrien gaua egingo duzue. Hori da, Bazkalon ostian beti egiten dugu, liburu batzun aurkezpena, normalean bizpairu hartzen ditugu, ez luzatzearen, bezala pixka jendea aspertuko litzake ez, liburu gehiagorekin, baina egia esan, hortze gelditzen zaizkigula, liburu mordo bat, gustora ekarriko genituzkela, aurkezpen honetara. Eta aurten, basokoa izazun Grazia Quintanarena eta lehendakarian alaba Iñaki Txarromanena aukeratu ditugu, baina hori, esan bezala, ditu dira horkanpoan beste pilo bat, ez? Eta gero, liburu aurkezpenen ondoren, pixka bat tarte pixka bat usten dugu jendearen dago, eta ilunabarrian, susmagarren gaua ospatzen dugu, erratzaldeko 7 anaintzin, eta horrekin, izen horren azpian, jolas moduko bat aurkezten ditugu, edo jendeari jolasian aditzeko aukera ematen diogu, pixka bat ere, dana literatura eta dana gauza serioak izateaz aparte, pixka bat ere jendearen arteko harremanak, eta pixka bat modu polit batian, erratzeko kaleetan ibiltzeko eta poteo baten inguruan, hortxe jolazian, eta parre pixka bat inez. Ederki, eta amaitzeko, igandean borobilduko duzue aurtengo hilbeltza, goizpartean xartolako aseri itzuli beltza egingo duzu azpilikoetan 11etan, eta arratsaldeko itzordua deitu digu Arreta, Alberto Elizondoko Arizkunenea kulturretxean, arratsaldeko 7 aurrera, odola kantari euskal kantagintzaren tragepedia emanaldia izango da, Unai Elorriagaren, eta Josu Aurrekoetxearen eskutik, horrela egiguzu, posible bazaizu behintzat horrela aurrera pentsiki bat ikuskizun horretan zer ikusiko dugun? Egiezateko gugauk ere ez dakigu oso garbi, hori nola izango da, errezago itzengo dizut goizekoaren gatikan, honen gatikan baino, hori dago gauza bat, egiezateko ni ez nintzela hortaz arduratu, eta, behar bada arduratu zanda, jakingo du ni baino beto, baino danak dago de pixkatorla, zerrikitan, ze izango den, eta zezuk esan duzen bezala, izena niko erekargarria eta niko kuriosoa da, ez? Baina hori goizetakoa, itzuli beltza, hori urtero egiten dugun beste beltzaren ikuspegi batetikan, ez? Hor izaten da antzerki musikatu bat ere bai, oten da antzerkitikan, oten da kontakizunetikan, oten da musikatik, danetikan pixka bat, eta bide batez ere,
mendi buelta bat egiten dugu, ordu bat ingurukua, edo zeinendakoa aproposa, ez da mendizale izan beharrik hor parte hartzeko, eta orduan horre, beti berriro ere gai beltz bat, eta askotan pixkat bastanen zin lotuta dagoen gai beltz bat, hartzen dugu, eta hortze ibiltzen gera, esan bezala, mendi buelta bat emanez, eta pixkat disfrutatuz, antzerkin moduko horretaz. Eta gero hor bukatzen dugu luntxe batekin, beti, beste gauza bat hilbeltzan, beti bilatzen duguna da, baita ere jendeari erakartzea alde batetikan, proposatzen ditugun ekitaldiekin eta beste aldetikan ere pixkat behien harremana eta sustatzia. Zan dizuten bezala, horre susmagarrien gauan lagun batetan, jolazan bidez, eta beste batzutan, beti baskariren badala, edo afariren badela, edo poteoren badela, eta kasunentan luntxe bat, dana beltza izan beharrean, pixkat beste kolore batzuk ere ipintzeko, jendeari bere pixkat erakartzeko, eta behin arteko harremanak egin, eta pixkat famili moduko bat edo, sortu edo kuadrilla moduko bat sortu, eta izateko ondo ateratzen zaigu, ze urtero baditu jendea fijoak, asteburu hau bastanera etortzeko markatuta dutenak. Alberto H. eskerrik asko gurean egoteagatik, eguerdiko 12 ditugu, eta beraz agur esan behar diogu entzulei, baina... Eta konbida bat, probestu nahi nuke, konbidatzeko jendia, etortzeko lasai asteburu honetan hemen disfrutatzera. Hori da, konbidatuta entzule guztiak, asteburuko plana badakizue zein den, baina astebururako egun batzuk geratzen dira, eta beraz badakizue. Bihar hementsi izango gaituzue, naiz irratian, beraz astean zehar hemen, eta asteburuan hilbeltzan. Keep calm and bigarren kafea.